Ostegun goiza dugu, goizeko 10:40 puntuan. Eta sustatuko lagunak prest. Luisio Fernandez hortxe prest dugu, ezta? Luisio, egun on. Bai, egunon, hemen gaude, segure erratian, eta sustaturen Twitch kanalean, bideoz ere bai. Hala da, zer moduz, Luisio? Bueno, gaur gauzatxo bat aurkeztekotan, praktikoa eta polita sortu dana, euskeraz Twitchen dabiltzan entzat. Gu ere bagabiltza, gure saio hau egiten dugu ostegunero zuzenean, baina ez nuke esango, nitzake ausartuko esatera garenik Twitcheko vanguardia euskalduna, gu baino jente saiatuagoa egon badago, eta egontzan errebindikazio bat, orain dela 2 urte igual abiatu zela, urte bete pasa, esango nuke behintzat, Twitchek, dala zuzenekoak eta hola bideo zuzeneko egiteko aplikazio horrek, jarri zezala zuzenekoa egiten den hizkuntzaren adierazgarri bezala, gehitzea euskararen aukera ere bai. Baina ez dute kasurik egin. Orduan, horrek esan nahi du, ez dagoela filtro bat, norberak sartuta, zea da orain euskeraz streameatzen, ez? Stream da zuzeneko horiek egitea, ez? Galdera horri ezin dio erantzun Twitcheko erabiltzaileak. Ez pada ezagutzen duela bat bestea. Ados, bai. Bueno, garatzaile batek, Jon Lizarazuk, egin du Twitch euskaraz aplikazioa. Edo Twitchlariak, izen bikoitz batekin, eta erakutsi egingo dizuet. Ados. Mentxe gaudela, partekatuko dut pantalla Twitch bidez, hain zuzen ere. Eta guk erabiltzaile bezala Twitchera sartu beharko genuke, edo zein izan? Ez, begira, oraintxe uste dut erakusten ari naizela pantalla, eta, Twitch euskaraz, elbidea dago sustatun, eren egungo albiste baten edo sartu sustatura, eta hortik aurkituko duzu, eta gorde zuen favoritotan. Eta orduan, orain sartu gara, eta ikusten dugu, orain zuzenean sustatu. Ari garela. Ez da ikusten gure zuzeneko irudi hau. Logo bat agertzen da. Bai, pantalla bat, baina hor klikatu ezkero erabiltzailea iritsi ingo da horretara, ezta? Eta orain egingo dut pantailan, eta hau automatiko izan da, ez dut nik abisatu hori egiten duenari, aizu, 10 eta 40 minutan aktibatu zazu hau ez. Zerrenda bat dago erabiltzaileena ikusiko dugu, eta bideo bat zuzenean ari denean horra agertzen da. Hain zuzen ere, 3 lagun hariko balia, goiza ez da hola zera, baina aritzen dira honen zaldetuak, baniz ezan hori zut, iluntze partean edo aukera gehiago daitezke, eta orduan, igual bi aukera de ongo liake hor, ez? Hain zuzen ere hor ikusten ari naiz, atzoko datarekin, 1, 2, 3, 4, 5, 6 klip, badaude, atzo egin zianak, atzo 6 zuzeneko egon zian, atzoko datarekin, gaurko lehenengoa gurea izango da, seguraski, eta gero etorriko dira beste batzuk, ez? Eta nola egin du hau? Bueno, gehituz, hau Jon Lizadazuk egin du gehituz, kanal desberdinak, jakin, berak badakienak euskeraz ematen dutena Twitchen, Gutarrak izeneko multzo batean jarri ditu, eta hemen ikusten ditugu, kanal desberdinak, batzuk pertsonalak dira, beste batzuk, hemen ikuste ditut adibidez kukulu mutxun, hauek dira ondarrutar batzuk sumo lehiaketak ematen dituztenak euskaraz komentatuta, Japoniako seinalea euskarazko komentarioekin gehitzen dute, Gaizka Izagirre kazetaria, Arkakuso, hau ere komunikatzaile eta kazetaria, Iruña Astiz izeneko Nafarra, Ekin da eneko oroz izeneko lasartear saiatu bat, hemen dago sustaturen blogoa, aldamenean ikusten dute robatxoa, YouTubeen izan zan aitzindiaretako bat, eta orain hemen ere badugu, eta kanal batzuk gurea bezala, ez dira pertsonala, baizik, eta ikusten dut Gaztezulo ere badukala bere kalean, kanalak ame erauntxia, jokalarien
kanala, jokoekin eta oso Bai. lotuta dago, eta orduan, sartzen baldin bagara, norbait profilean, Ikusi dezakegu egindako... Hemen, sumoaren kanalean sartzen gara, kulumutxu sumo euskaraz, eta, bueno, azaroan, egunero, azkenengo egunetan, hor daude, eman dituzte, ez dakit, zenbat lehiaketa, ikusten da, gainera, iraupena, bueno, horren, hemen letra txikitan ikusten da, baina klip bakoitza errepikatu daiteke, ez bada zuzenean ikusi alizateko, azkenengo Kyushu Basho lehiaketako 15. egunarekin, ia 3 ordu jardun zuten, zuzenekoa ematen. Makina borrokan izango ziren, bakoitza segundu batzuk irauten ditu. Baina, bueno, sumoa ezagutu nahi duenak, hemen daukaukera, eta beste hainbat, badaude antolatzeko kriterio batzuk, bilaketa bat, berrinetizarnera, bueno, aplikazio txukun bat, baina, bueno, moztuko dut, emanaldia, moztuko dut, itzuliko gara gure aurpegiekin. Eta, baina, bueno, nik uste dut bere balio nagusia dagoela portada horretan, ezta? Momentu jakin batean sartu eta, badago zerbait euskaraz, jarraitu dezadan, ez? Adibidez... Lehen esan ditu baita ere, ez? Beti bideo jokoetara lotzen dela, horretan hasi zalako, baina gauza pilo badarela, bai kultura, zinema... Bai, gurean nik uste dut kazetaritza dela, teknologiari buruzko kazetaritza tartetxo bat egiten dugu hemen. Ikusi dut, adibidez, joan den asteburutan, hor dauden klip zerrenda honetan, ikusi dut Eneko Gorozek, bertsolari txapelketa nagusiko Baionako finalerdia osorik telebista ematen zuela, bera komentatzen egon zala aldamenean, ura jarraitzeko beste modu bat, orduan, gonbidapena adibidez. Larun bat honetan da azkenengo finalerdia. Sartze zara honen, Twitch euskaraz bilatzen duzu. Edo sustatu duguko portada horretatik. Horretan, linka. Bai, igual izen labur bat edo ondo etorriko zaio labur.eus zerbait. Bueno, hortikan sartu, eta, badago. Eta orduan, klikatzen duzu, eta gero, bueno, jarraitu, ordenagailuan eta jarraitu daiteke Twitch kontu bat euki gabe, baina aplikazioa instalatu daiteke, eta aplikaziotik telebistara ere konektatzen da, bueno, aukera desberdin batzuk Twitchi buruzkoak, eta, bueno, nire ustez, Twitch bera monstru erraldoi bada, nazioartekoa. Bai. Bere jabea Amazon da, Jeff Bezosen interneteko erraldoia, eta, bueno, haiek egin ez dutena, garatzaile batek, Ion Lizarazuk, esan behar dut hemen aldamenean lan egiten duen kolega dela, eta mandoetan gure jardun hauek, segura eta sustatuen arteko egiten dituna, mandoetan bera egoten da. Ara, begira. Ni ezin nahi moldatu, nik ezin ditu bi gauza egin, hemen kontrolatu, zurekin hitz egin, eta burua argi euki, nien eiz iristen, eta Jon Lizara zuri esker izaten da. Gehienetan beste batzuetan beste lankide bat izaten da, baina ari esker, eta... Beraz, gertu, hortxe. Jon, eskerrik asko, hau Euskal Herriari eskaintzagatik. Bai, horixe. Eta, bueno, esan bezala, Twitch euskaraz jarri, bilatzaileetan, agertzen delako, eta zuzenean emititzen ari bada zerbait, ikusteko aukera, euskaraz, eta ez bakarri bideojokoak, sumo ikusi dugu, gaurko goizan, Luisio ere. Bai. Eta kultura, eta, bueno... Bueno, danetik, edozein konektatu daiteke, eta bere espitxa bota. Baina, bueno, ezagutzeko aukera bat ere, bai, gaur hau ikusten dut, bestean bestea. Gainera, klip, ez da bakarri zuzenekoak, klipak hor daude, azkenengo bakoitzan, azkenengo jonaldia hor dago, eta zazpaturenak errepasatu nahi dituenak ere, joan dan astean zen jardu genuen, segurazki gure horri aldean ez hartu, baina gure horri aldean hortxe hango da, joan dan astean olatzekin ika jardu duen. Eta zen moduz Luizio esperientzia? Bueno, pixkat... Bai, zaila. Oituta ez da denontzat. Eta, bueno, nik nire euskalkien egin berri izan nuen, eta ez dakit komunikazioako bale izan duen, uste dut, edabideetan euskara batua egitea hobe dela.
Ikaldiaren alde, hori bai. Oraindik bada biltza, ez da batzuk hor, Bai, ikusten bai, epeak eta daudela. Okay. Hori da. Bueno, Lucio, eta euskara izaten da baita, teknologia eta euskara izpide tarte honetan, eta berreskuratu duzue aurreko urteko esperientzi bat esango dugu, ez? Lehenengo aldia ezan lehenengo urtekoa, ez da? Bai, egunean behin aplikazioan, iaz egin zen sustapen kanpaina berezi bat, Eusko Jaurlaritzako Hizkuntza Politikako Sailburu Horretzaren babesarekin, telefonoak euskaratu kanpaina bat. Hori da. Eta... Emaitza izugarriak izan ziren lehen urtekoak, Luisio? Bueno, horretxe esango izut, izugarriak ote dian, entzuleok neurtu ezazue. Egin genuen neurketa bat, aplikazioaren bitartez, egunean behin jokatzen duten, egunero jokatzen dute 50.000-60.000 lagunen artean, eta aplikazioak berak igarri egiten du, baimen eskaera bada, instalatzen duzunean, horretarako baimen ematen du erabiltzaileak. Ze hizkuntzatan daukazun telefonoa, konfiguratuta. Orduan, egin genuen neurketa bat, aste hori izan baino lehenago, eta telefonoen 13% bakarrik zeuden euskaratuta. Hori da, bai. Lehiaketaren gakoa zan, bukatzen dugunerako, aste hau bukatzen dugunerako, iganderako, euskaraz daukazuenen artean, zozketazko sari bat izan beharrean, izango dira, ez dakit igaz, 8 edo 10 izan ziren, 10 telefono banatuko ditugu. Eta orduan, bikoiztu egin zan, 13%tik 26% ingurura. Hori, izugarria da, oraindik laurden bat da. Telefono guztiak izin daitezke. Baina astebeten, Luisio, baita ere. Astebeten, bai, bueno, eta gero gehienak geratu intzian. Genuen neurketa bat, handikan beste 3 astera, damutuak bakarrik lehiaketara, baina gero berriro erdarara itzuli zianak, eta pixka jetxi zan. Baina jente gehiena geratu egin zan euskararekin, ez? Eta aurten berriro errepikatu dugu, egin genuen, joan den asteburuan neurketa bat, dauzkagu zenbakia ez dut esango. Ados. Iaztik ona ze aldaketarik egon dan, eta igandean bukatuko da. Eta aplikaziotik bertatik dago instrukzio horri bat nola egin daitekeen, eta orain ikusi dut horri horrek dauzka 19.400 klik. Hau da, erabiltzaile askok konsultatu dute. Nola egin daiteke, behintzat, euskaratu telefonoa. Ze, inabardura batzu daude. Eta bat, gaur egungo Android gehienak eta Euskal Herrian gure erabiltzailetan adibidez. 10 telefonotatik 8 Android dira, eta 2 dira iPhoneak, aberatsak 1/20 dira. Android telefono horietan ia guztiak euskaratu daitezke. Ia guztiak. Baina... Bai, lehen gurten aipatu genuen apelekoak, iPhoneek zintzirela. Baina Androidetan ere desberdintasun bat dago, eta da, batzuetan, aukeratzen duzu hizkuntza bat, eta horixe telefonoa bihurtzen zaizu euskaraz. Egutegia euskaraz agertuko da, ordutegia, aplikazio batzuk ere bai, baina euskaraz ez dauden aplikazioak inglesez agertzen zizu. Bakarrik aukeratzen duzu euskara, eta WhatsAppa inglesez jarri zait. Eta hau gertatzen da, batez ere, bi markatan, Xiaomi eta Poco. Gaur egungo, behiratu ditugu marka salduena, modelo salduenak eta zindia. Orduan, hizkuntza bakarra aukeratzen duzu, eta hori dauka. Baina badaude beste Android batzuk hobeak, esan dezakegu, non bi hizkuntza edo 3 zerrenda bat aukeratu dezakezu. Da, jartzen duzu euskera, baina, WhatsAppa nahiago dut espainolez edo frantsesez agertu dakidan, edo katalanez, nahi baldin baduzu, aukera baitago. Euskeraz ez dago WhatsAppen, katalanez bai. Eta orduan, bigarren hizkuntza bezala jarri ezkero gaztelania, hori hobetzen da. Eta telefono, esplikazioen horri horretan ere jarri dugu, propaganda egiteatik ez, baina haizu. Gabonak gainean daude. Eta inori telefono bat oparitzekotan, lehen esan dut, Xiaomi eta Poco euskaratu daitezkela, baina bakarrik hizkuntza batekin, hauek pixkatu hobeak dira, eta dira marka ezagunenak esateagatik. Samsung,
Oppo, Bai, Realme eta Vivo. ados. Eta, bueno, pues, gabonetarako. Sugerentzia ezala. Telefono horiek daukatenek, bentajatxo hori daukate, bigarren hizkuntza ere aukeratzekoa, eta orduan, WhatsAppa ez dago euskeraz, baina, bueno, pues, inglesarekin ez pasara moldatzen, beste hemengo erdarekin jarri ahal izango duzu, eta ikusi. Eta orduan, honek ze ematen duen, bueno, datuak prozesatzen eta ez dakit, denporarik eukiko dugun, datorren astean ere egingo dugu zita, ez da, nahitze? Egun aldatuko dugu, Luistxo. Hori da, adostu dugu, osteguna jai, gaur 8 jai izango da, baina, bueno, zubi eta jai akuedukto horretan. Akueduktoa esaman izune. Hortxe, asteazkenean geratuko gara. Hori da. Ordu berdina mantenduko dugu. Hori da, ordu honetan, ordurako datu hauek prozesatzerik izango dugun, akaso bai, esango dizut, aurreapena, eta bestela aurrea xeago, eta baina, bueno, bestela ere, Durangoko azoka, eta teknologia, eta saltzaren batzuk eukiko ditugu komentatzeko. Izango dira. Sostatu.eusen, hitz egin dugunaren inguruan, irakurgai dagoela. Bai, egunean behineko kontu hau eta bere esplikazioak bai sustatut, baina egunean behin aplikazioen bitartez ere bai. Hori da. Eta gainerakoa, bilatu Twitch euskaraz, edo bilatu Twitchlariak, edo bestela, sustatun ere bai, atzo edo ez eren egungo albisten artean, Jon Lizarazuk egindako biltegi politorrena. Oso, no, Luistxo, hemen txamatuko dugu gaurko tartea, esan bezala, urrengo astean, asteazkenean izango gara zuekin, eta, bueno, hitz egingo dugu. Eta berriz ere, teknologia euskararen inguran. Hitz egin eta ikusiko gaituzte, Twitchlariek, jarraitzen gaituzten milioi horiek, irudiz ikusi ere bai. Bai, no. Agur eta, igualmente, ondo pasa. Agur.